musika zuzenean telebistaren saio berria interesgarri dator honakoan ere. Luma biko Donostiarra ekarri dugu gurera. Airbag diskoa aurkezteko abian jarri behar duten biraren nondik norakoak jakiteko. Aste honetako hitz bitan ataleko gonbidatua Aritz Lete izan da, Kokain eta Kobra taldeetako kidea. Gainera, hiri galduak egitasmoren atzean dagoen Josu Kalbu musikariarekin bildu gara, kaleratu berri duen Paititi diskoa ezagutzeko. Amaitzeko, agenda atala. Adrian Biñas eta Xabier Abel dira Luma. Biko formatuko banda da honakoa, gitarra eta bateriaz osatua soilik. 3 urteko musika bidean 2 disko txiki kaleratu dituzte, bietako azkena 6 kantuz osaturiko Airbag lana. Tabakalerako terrazan elkartu gara biekin, taldearen nondik norakoak gertutik ezagutzeko. Adritani joten ginen patinatzera Intxaurrondoko skate parkera, eta bakoitzak beratetik ibiltzen zen, eta bueno, egun batean elkartu ginen, hasi ginen hor patinatzen elkarrekin, bidaiak egiten, beste jende batzuekin ere. Baina guk agian konpartitzen genuen ere musika, bai, afizio hori. Eta hasi ginen kontzertuetara joeten, biok batera, eta egun batean esan genuen segatik ez dugu probatuko zerbait, ez dakit. Ni etxean ibiltzen nintzen gitarra pizkat jotzen, abesten hor ere dutxan, eta Adri bateria eta gitarra basekien nahiko. Eta hasi ginen pizka biok batera experimentatzen eta disfrutatzeko ideiarekin eta polikinaka bestiak egiten. Eta polikinaka juntzen gauza forma hartzen edo ez dakit. Taldearen lehen emaitza Klub izeneko diskoa izan zen, 2016 urtean, 4 kantuz osaturiko disko txikia. Atzera begira jarri ditugu disko horri buruz galde egitean. Kluben buruketa izan zen nahiko, presaka askorekin, ezta? Behar genituen 3-4 abesti, lekuetan aurkezteko edo kontzertuak bilatzeko, eta Viktorrekin hitz egin genuen, nire laguna zena, eta bera elkar estudioetan lan egiten zuen, orduan berarekin hitz egin, eta egun bat soilik alkilatu genuen estudioa, eta han zuzenean biok 4 abesti izan ziren, ezta? 4 abesti jo genituen, zuzenean, Viktor dana materializatu egin zuen edo, eta gero masterizatu eta fisikoan atera genituen, baina, ni gogoratzen dut, presa askorekin genbiltzala, ezta? Lehenengo esperientzia, lehenengo kontaktua estudio batekin, gainera zuzenean jotzen, ez geneukan diru askorik, orduan ez geneukan denbora askorik, eta horrela izan zen. Bigarren diskoa ere soinu teknikari berdinarekin grabatu dute. Ideiak argiago, 6 kantu bildu dituzte Airwalk izeneko diskoan. Airwalk EPA hemen dela grabatu genuen, Kutxa Kulturreko erresidentzian, eta lokala aparte, eduki genuen diru bat, bideoklip bat edo grabaketa bat egiteko. Guk grabaketa nahi genuen, orduan diru horrekin 3-4 egun hartu genuen lokala, orduan soinua bilatzeko denbora gehiago bageneukan, ñabardura horiek gehiago bilatzeko, esperientzia gehiago eta denbora gehiago. Abesti horiek zeukaten nolabaiteko heldutasun bat edo eboluzio bat klubekiko, Zuzenean jo genituen, orduan zuden nolabait rodatutak edo. Orduan naturalagoa izan zen prozesua eta guk ere gustorako egon ginean eta guretzako da azkenengo pausua, baina bai.
Biko formatuko banda izatea ez da muga bat izan kantua konposatzerako orduan. Gitarra soinua lortzeko saiakera ezberdinak egin dituzte amplifikadore eta pedalera ugariekin jokatuz. Bateriaren presentzia ere nabarmena da kantuen sorkuntzan. Beti saiatu gea abestiak egiten, baina ez pentsatzen bigea, ez? Eta ezin dugu egin abesti, edozein motatako abesti bat, ez? Hasten gea idea batekin, eta gero daukagun errekurtsoekin abesti hori borobiltzen edo saiatzen gea. Baina ideia ez da duo baten abesti bat guazen egitera, ez da. Guri taldeak gustatzen zaizkigu, hirukoak, duoak, laukoteak, eta bi izatea izan da soilik, sin más. Bai, bizitza, baina ez daukagu, ez genukan buruan duo bat egitea. Gu talde bat egin nahi genuen, orduan abestiak egiteko momentuak edo burutzeko momentuan talde baten abestiak nahi ditugu egin. Eta gero, dauzkagun elementuekin, abotsa, gitarra eta bateria, ikusiko nola eraman zuzenera edo, baina bueno. Horregatik Adri daka ere presentzia asko eta, bueno, bera daka protagonismo asko, eta bai, eta orduan, nire aldetik, gitarran soinu potente edo oso bat konsegitzeko erabiltzen ditut teknikoki errekurtso batzuk. Adibidez, bi amplifikadore erabiltzen ditut, bat gitarrakoa, beste bat basukoa. Eta, hasieran hasi nintzen oktabadorearekin, baina azkenean, uste dut hobeto motatzen ginela distorsio batekin, basuarentzako, eta orduan soinua nahiko enpastatuta gelditzen da, ez? Gitarra eta basua nahiko kontundentea edo. Ez dute kantua konposatzeko modu jakin bat. Batzuetan bateria erritmo batetik hasten dira, besteetan berriz gitarra riff batetik. Adibidez gaur bertan erakutsi dit Adri ritmo bat eta ez dakit, batzutan hasten gea lokalean. Adri jotzen du, sartzen dugu soinua edo ahotsa bakarrik edo ez dakit, edo nik hartzen dut riff bat, batzutan ere Adri ekartzen du riff bat, edo ahots batetik bakarrik, nahiko aleatorioa da edo ez dakit. Beti esentzia puntu bat bilatzen, da elementu bat esentzia duenean esaten dugu, hemen zerbe dago, ez? Eta horren inguruan jolasten dugu, hori da. Baina izan daiteke ritmo bat, soinu bat edo ahots bat edo edozein gauza. Baina inspiratzen gaituen zerbait izan behar da. Gero hasten geha horren inguruan. Musikalki rock giroko banda bat da Luma. Rock hitza beti ere bere zentzu zabalenean hartuz. Entzuterako momentuan ere gauza asko gustatzen zaizkigu, orduan zertarako limitatu. Ez dugu inoiz erabaki egingo dugu funky psikodeliko post-rock talde bat edo ez dakit, baina ez dakit. Lehen esan dudan bezala, soinu bat esentzia baka edo ez dugu hori baztertuko soinu espezifiko bat daukalako edo ez daukalako, ez? Nahiago dugu esentzia hori ukitzea edozein motatako soinua izan da. Gaztetxe eta areto txikietan eman dituzte lehen pausoak, azken garaitan, festivaletan eta areto handiegoetan jotzeko aukera izan dutelarik. Esan behar dago gehiago jo dugula leku txikietan. Festival askoetan ere ez dugu jo, hain igual zertxo bat gehiago joko dugu, baina gure esperientzia nik uste dut lokaletan garatu dela, lokal ilunetan edo, eta bai, hori da, guk espektadore gisa joaten ginen asko Moganbora, Guzkira, hor garatu zen gure harremana, nolabait. Orduan,
gure... Bai, hor dakagu, uste asko markatu digu hurbiltasun hori, areto txikitan nabarmentzen den binkulo hori. Ez dakit hori asko markatu digu eta hori da persegitzen duguna, edo azkenean leku handi batean beti dautzago edo gu bi geata ere eta... Baina badauka bere gauza, badauka adibidez, musikari gisa, asko ikasi egu leku txikietan, adibidez, bateri jolea izerditan ikusten duzulako, elkar gestu bakoitza, gitarra bakoitza, atmosfera, dagoen atmosfera, ikusle bezala hor ikasi egu. Eta gero eraman dugu gure taldera, baina lehenengo, bai. Eta gero tratu aldetik eta denetarik, agian leku txikietan, gaztetxeetan eta oso esperientzia honak eduki ditugu, oso tratu hurbila, afariak, esperientzia osoa, iristen zaren... Hori da, esperientzia osoa. Ailegatu, jendearekin afaldu, lo egin, hori da guretzat kontzertua ez da soilik jotzen dugun ordua. Ze festival batean iristen zea, jotzen duzu, proba sonido, eta jun, da hotzagoa beti. Uda ostean bira txiki bat jarriko dute abian. Den emanaldia Kutxa Kultur Jaialdian izango da irailaren 16an. Gerora, Errusiera bidaiatuko dute 2 kontzertu eskaintzeko Mosku hirian. Errepidea utzi gabe, Sevilla, Tenerife, Madrid, Barcelona eta Zaragozan ariko dira festival eta areto txikietan. Euskal Herrian ere izango dugu biko ikusteko aukera. Irunen, Donostian, Beasainen eta Azpeitian joko dutelarik abendu bitartean. Ibilbideagatik eta ibilbidean zehar izan duten eta daukaten duintasunarengatik esango dut Pearl Jam eta beste bat ere esango dut. Gaur eguneko bat esango dut Kibilertak, norvegiarrak, death and roll estiloa egiten dute eta azken urteetan gehien barrutik bintzat gehien mugitu nauen taldeetako bat izan delako. Esango dut Pantera taldearen Vulgar Display of Power, taberna batean beraien abesti bat entzunez, ez dakiz zergaitik lagun bati esan nion, uste dut Pantera dela eta kristona iruditu zitzaidan eta geroztik markatu eta gelditu naiz beraien. Ez dakit, metalean edo rockean agian baita ere oso esanguratsua eta eskola handia egin duen talde baten abestia esango dut, Black Sabbath taldearen War Pigs. Oso berezia egiten zait dut taldearen askatuko rapila diskoan, Petrolioa ere, abestian Carlos Desastrek errezitatzen duena eta beraiek azpitik jotzen dutena, izugarrizko kombinazio ona iruditzen zait. Nire omenaldi txikia egiteko, Chris Cornell esango dut, Soundgarden, Slave eta gero bakarka ere askotan aritu izan zena eta orain dela gutxi bere buruaz beste egin zuena. Iruditzen zait kriston rekursoa zeuzkala hotxarekin, bakarra iruditzen zait. Berak abesten duen bezala abesteko oso gutxik egin dezakete eta horrelako izaerarekin. Borja Arriaga, Zutagar taldeko bateri jolea. Lehenengo aldiz ikusi nuen momentuan, pentsatu nuen nik hori ere nahi dut. Horregaitik hasi nintzen bateria jotzen, beragatik. Entzun, azken aldian, azken urteetan, digitalean entzuten dut, erosi fisikoa erosten dut, askotan, baina gero digitalera pasatzen naiz. Baina hala ere, saiatzen naiz dudan enean bintzat, diskoak erosten eta hala egiten dut. Aukeratuko dut Gernikako Iparagirre Rock aretoa. Niretzat ez da hain garrantzitsua tokia bera, ratuak ere asko egiten du eta bertako lantaldeak eta bar. Jam aretoa, Bergarako Jam aretoak niretzat
badu horrelako horrimen berezi bat, eta batez ere kontzertu pila ikusi genituelako, sekulako kontzertua ikusi genituelako, formatua ere asko gustatzen zitzaidan, etzen oso areto handia, eta taldeak bertatik bertara ikusteko aukera zegoen. Nire bizitzako kontzertua jam aretoan izan zen, batez ere giroagatik edo ez dakit ordura arte nuelako horrelako kontzerturik bizi izan, eta izan zen Machine Head talde estatubatuarraren kontzertu bat. Metallicaren Ride the Lightning diskoa izan zen, erosi nuen lehenengoa, irabazi nuen ikastolan marrazki lehiaketa bat, gainera kopiatu genuen beste toki batetik, eta gero bertan saria ematzi duten, ez dakite, baina disko bat erosteko lain. Erosi dudan azken diskoa, The Wizards taldearena da, Full Moon in Scorpio ditzen da, eta Bilbotar talde bada, hard rock eta glam ikutuarekin ere bai, eta nahiko setenteroa, hirurogeita hamargarren hamarkadako rocka horrela egiten dute, eta bereiena izan da bere erosi dudan azkenengo viniloa. Josu Calvo musikari ezkutatzen da Hiri Galduak egitasmoaren atzean. Exekutibo taldeko kidea, bakarkako bidearekin berri dio, 8 kantuz osaturiko Paititi disko argitaratuz. Musikalki, pop rock kantu freskoa jorratzen ditu. Guk bertatik ezagutu nahi izan dugu. Exekutibo taldean aritzen zara jotzen, 5 urte eman dizue talde bezala, 2 disko argitaratuak, baina azken hilabetetan zure bakarkako egitasmoa prestatu duzu, Hiri Galduak izenpean, bai eta disko bat kaleratu ere, ez? Nondik sortzen da diskoa egiteko nahia? Azkenean geneukan egoerak bultzatuta atea de disko hau, ez? Pixkat exekutibo gaur egun aktibo gaude, baina lokalak ez daude lokalik ensaiatzeko. Beraz, etxean nituen abesti batzuk errekuperatzea eta prestatu nituen akustiko formatuan, eta disko hau da, lan horren emaitza, ez? Diskoa, suposatzen du, zure etxeko egongelan egin duzu, zure etxeko sofan, gitarra akustikoa eta hotsaz, ez berdintasun ditu taldearentzako egiten zenituen kantuaz. Estrukturetan egia esan, nik uste dut diskoa entzuten duena koartuko dela egilea berdina dela. Bakarrik, estilo aldaketa bakarri dagoela. Baina bai egia da, bakarka ibiltzeak egiten duena da flexibilitate bat eman, ez? Azkenean zuk hartzen dituzu erabakiak, ondo edo txarto, baina ez daukazu beste taldeko norbait, alderdi batetikan bentaja da eta beste batetikan desbentaja izan ere, beste taldekoek bai, beren aportazioak gelditu egin dira, ez, bakarka zaudenean. Baina, nik uste dut erabatea edo bestea, ideia ona izan dela aurrera segitze hori, ez? Nahiz eta akustikoan izan. Zure izenean jardun baino, nahiago izan duzu egitasmoari izen bat jartzea, Hiri Galduak. Bai, hori da, azkenean izenaren asuntoa etorri da erabatea edo bestea flexibilitate bat emateko proiektuari, ez? Hasiera batetan nik grabatu de diskoa, kolaborazio batzuekin, baina ideia da, kontzertu edo evento handiagoetan jotzeko aukera egonezkero banda batekin joatea. Beraz, hori ikusita nahiago non izen egoki bat aukeratzea, banda baten izena, bakarlari batena baino, flexibilitate hori emateko horrelako evento batetan edo gaurko evento hontan enkajatuko lukeen izen bat, ez? Esan dugu, kantuak zure etxean sortu dira, gitarra akustikotik, beraz, printzipioz dino akustikoak dira, gero diskoan jantziagoak datoztenak, eta giro nahiko poperoak, batzu folkera ere eramaten dute, inditz ez dakit erabili daitekeen diskoaren kantuain bat definitzeko, zu nola definituko zenituzke? Nik definitzen duten eran abesti akustikoak dira, ez?
izan ere 8 abesti hauetan nik uste dut nahiko subestilo bezala ikutzen direlako, ez? Adibidez badago abesti bat, wizard toke bat daukana, beste bat melosogoa, beste bat pixka rockerogoa, beraz musika akustikaren barnean ikuste dut, abesti desberdinak, estilo desberdinak ikutzen saiatu gehala, ez? Geneukan elementuak kontutan izan da, ez? Diskoa garabatzerako Luberri estudiotara jo duzu, zure kantu biluziak bandarekin lagun dituzu, diskoko 8 kantuak banda dute lagun, bateria, bajua, beste gitarra pila bat ere sartu dituzu elektrikoak, akustikoak, pila daude. Zergatik jantzi dituzu kantuak? Ideia lehen esan duten bezala zan abestiak, flexibilidade hori ematea emanaldietarako, ez? Eta gero bai esatea daukat abestiak gitarra akustika eta ahots batekin soilik oso abesti potenteak eta onak izan behar direla jendeari edo zuri egileari gustatzeko, ez? Beraz, erabaki nuna izan zen abesti guztiak maketa batzuk ateran ere kabuz eta gero kolaborazio batzuekin abestiak erabatetara edo beste batetara potentegoak erakutsi publikoari, ez? Piskat ideia hori izan. Irailean lehenengo aurkezpenak egingo dituzu, eta hor bakarka arituko zara, kantuak, diskoan duten moldaera ezberdin batean joz. Bai, hori da, azkenean hasiera batetan bakarka ibiliko naiz, formatu akustikoan, gitarra eta hautsarekin soilik. Eta, kontzertuak ateratzen diren heinean, bai saiatuko naiz beste elementu batzuk sartzen kontzertuetara, ez? Beste gitarra bat, arregloak ere sartzeko, kaja flamenko bat, ikusiko dugu, ez? Pausoz pauso jungo gara eta aldan letra onanekin, ez? Diskoa entzundarkoan, aipatu egiteken gauza bat, ahotsekin induzun esfortzua, ez? Ahotsak hor daude, baina melodia diferentea daude, zuk zeu ere zure ahotsari korak egiten dituzu, landu duzun aspektu bat da, ez? Bai, posten naiz hori esateaz, zati izan ere, kasi ahotsa izan da, grabatu dugun diskoa eta kontzeptua kontutan izan da, ahotsa izan da oso instrumento bat asko landu deuna. Nik esango nuke gitarrak eta beste elementuak baino gehiago. Azkenean estilo bada non ahotsa ondo sartu behar dana, ez beste estilo batzuetan bezala, eta hor esfortzu bat egin dugu arregloak egokiak izan daitezen, ez? Ahotsak izan daitezke puntu bat, beste puntu bat, hitzak. Asko kostatu zaizu hitzak idaztea disko honetarako? 8 abestietatik bietan Jon Pinillosen kolaborazio eukidet, exekutibo nerekin baxujole moduan ibilitakoa. Eta beste abestietan, ondo erreflejatzen da, bizitzan eduki ditu da momentu hortan, maiatza, ekaina inguruan eduki dudan situazioa, ez? Abesti batzun letra nahiko ilunak dira, pertsona maitatu baten, hil zana eta horri buruz, eta gero bai pixkat eman nahi izan dio aspektu positibo bat, non horrelako egoera latz bati nola buelta eman eta nola era positibo batetan, ez? Pixkat iluntasun hori argitasun pixkat erakutsiz letretan, saiatu geha behintzat. Diskoko beste kantu asko ordea bidaiatzera animatzen dute, ez? Igual gidatzeko eta mundua ikusteko letra proposak esaterako Kalifornia, ez? Bai, saiatu naizena izan da diskontarako ere bai egiten letra batzuk pixkat ohitutan egona baino diferentegoak, ez? Agian batzutan ez dakit zinematografikoak esango genezake, ez pixkat egoera batzuk deskribatzen tema edo gauza bati buruz hitz egiten egon beharrean, ez? Ta Kalifornia pixkate bai da, pareja baten egoera komentatzen dona, nola iesaldi bat, zirkustantzia batzuegatio eta saiatu naiz pixkat innobatzen, estiloak ebai horrela eskatzen zuelako, ez? Hemen Euskal Herrian zein taldeekin o zein bakarlariekin gustatuko litzaizuke konpartitzea eszenarioa? Nik uste dut estiloak kontutan izan da, Izaki Gardena gaur egun nahiko estilo
esan genezake parejoa edo eduki zezakela. Oain adibidez badago beste talde bat, Norgen bai nahikola estilo, badaude talde batzuk hor nahikola estilo akustiko eta garbi eta soinu goxo horiekin ibiltzen dianak, baina egia esan ez naiz ez dara izten, ez? Esan nik uste dut musikaldean bai dala proiektu bat nahiko finkatua bere nitxoa daukana, musika goxoarena, baina bueno, esan dut, hombre, horrelako talde popero edo garbiekin nik uste dut ondo enkajatu dezaken estilo badala, ez? Diskoa kalean, orain datozen hilabetetan, gitarra eskuan, hiri galduetan barneratzea tokatzen da. Bai, hori da, azkenean diskoa ateatzearen arrazoia hori da, ez? Pixkat nik uste dut horrelako historiatak gustatzen zaizkionai, gustatzen zaiola zuzenekoak ematea, ez? Eta azkenean diskoa da eskusa bat ateratzeko eta bueno, zure etxeko saloian egiten dituzun abesti horiek beste batzuei erakusteko eta bueno, gustokoa badira ondo eta bestela ere bai, ez? Azkenean ondo pasatzeko gaudeta. Ederki Josu, esteneoetan ikusten gara. Oso ondo, mi esker Koldo, ondo segi, bai, venga. Trapagaran herria ere jaietan murgilduta dago. Irailaren lehen egunean gitarra zorrotzen gaua izango da, non boikot talde madrildarra eta Sociedad Alkolika ariko diren zuzenean. Gasteizko bandak Sistema Antisozial diskoa aurkeztuko du emanaldi honetan. Elorrixoko Ferixa nagusikoak ospatuko dira datozen bi asteburuetan. Txosnagunean eta Gaztetxean kontzertuak iragarri dituzte disko jartzaileen sesioekin batera. Gaztetxean punk rock doinuak nagusituko dira, eta besteen artean Porco Bravo, Plan B, Taladro Amaika edo Gorka Suaia arituko dira. Txosnagunean berriz, musika eskaintza koloretsua eta anitza izango da, non Puro Txilek, Mafaldak eta Kenzazpik joko duten. Marginadas mostrarnos el futuro y enseña ese corazón libertario el puro vivo. Adrenalaiz talde donostiarra Dabadaba aretoan ariko da zuzenean irailaren lehen egunean. Hardcore melodikoa jorratzen du taldeak, eta laster 6 kontzertuko bira burutuko dute Kanadatik zehar. Bira abiatu baino lehen ordea, Euskal Herrian ikusteko aukera izango dugu Anai taldearekin batera. Arabako Orozko herrian jaiak ospatuko dira asteburu honetan. Txosnaguneak egitarau propio prestatu du, disko jartzaile eta musika taldeekin musikatuz gauak. Ostegun gauetik igande gauera, DJ Bull, Radio Revolución, Los Dopilotes Chirriaus, Esten Giro, Aneguria eta Mafalda taldeak ariko dira. Emanaldi guztiak doakoak izango dira. Mucha gente me encontré, magos, artesanos, músicos.